Arratsalde on denoi, ongi etorri, eskerrik asko bertaratzeagatik, norabidea osatzen duten eragileen izenean, eta baita parte hartuz ikerketa taldearen eta Ipar-Hegoa Fundazioaren izenean. Ikerketa interesgarri baten emaitzak aurkezteko elkartu gara gaur hemen, estatua izan edo ez izan. Gai hau gure artean dago. Gai hau euskal agendan sartua dago. Nahiz eta batzuentzat ez egon begibistan. Baina horren erakuslea da, horren adibide argia da, ekainaren 5 izango diren galdeketak. Bertan, 150.000 lagunek, 34 herritan izango dute hitza, gai honen inguruan bere iritzia emateko. Galdetuko zaie bi modutara, nahi duzu Euskal Estatu burujabe bateko herritarra izan, edo nahi alduzu izan Euskal Estatu independente bateko herritar, antzeko galderari erantzun beharko diote. Beraz, eztabaida gizartean dago, eta gizarteak datuak behar ditu, datu objektiboak behar ditu, bere eztabaidak aurrera eramateko, bere erabakiak hartzeko. Hain zuzen ere, horixe da Euskal Estatua irudikatzen ikerketa honen ekarpen nagusia. Gaiari argi ematea datuen bidez, ikerketaren bidez. Ikerketa berez aintzindaria da, lehen aldiz zuzenean egindelako Euskal Estatua gai hartuta, Euskal Estatuaz galdetuta, eta Euskal lurralde guztietan egindalako galdeketa eta azterketa. Lan hau parte hartuz Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa taldearen eta Ipar-Hegoa Fundazioaren ekimenari esker burutu da, eta hemen daude parte hartuz ikerketa taldeko 4 kide. Gehiago dira, baina lagin honekin gaurko ongi izango da. Ordu betean azaltzeko asmotan datoz ikerketaren mamia. Aurkeztuko dizkizuet, nire ondoan Julen Zabalo, Ane Larrinaga, Iker Iraola eta Mila Murrio. Julen Zabalok lehenik azalduko digu metodologia. Ondoren, emaitza kualitatiboak eta kuantitatiboak azalduko dizkigute Mila Murriok eta Iker Iraolak. Eta jarraian, Ane Larrinagak, bizka bat, kasu praktiko edo konkretu zehaz baten azterketaren inguruan hitz egingo dugu. Da, euskaltzalen multzoa zuzenean edo zehazki aztertu dutelako. Eta azkenik berriz, Julen Zabalok ondorio batzuk utziko dizkigu mahai gainean. Eta segidan zabalduko da solasaldiko tartea. Hau da, zuek hitzar dezazuen eta galderak, zalantzak edo iritziak plazaratu ditzazuen. Honen bestez, Julen Zabalo daka zu hitza. Honekin egingo dut. Arratsaldeon, zin egin dugu ordu beteko tartean naiz eta lau izan egingo dugula azalpena, eta hala ere, eta naiz eta peiok apur bat aurretik esan, nik minutu bat kendu nahiko nuke, azaltzeko berriro alde batetik lana zer izan den eta batez ere lan hori egiteko laguntza behar izaten dela, laguntza ekonomikoa, laguntza informatiboa eta bar, eta alde horretatik nik uste dut horregatik minutu hori errepikatu beharko litzatekela, parte hartu ikerketa taldeak eta Ipar-Hegoa Fundazioek
jardun dutela batera lanaren lanketan eta beste alde batetik lan horiek finantzatu egin behar izaten direla, eta beste alde batetik gero lan horiei ez pasaie behar besteko jartzunik ematen hor gelditzen dira liburu denda edo liburutegietan, ez? Eta orduan alde horretatik norabideari eskerrak ematean ikuste dut derrigorrezko gauza dela. Bai, eta orduan ikerketaren lehenengo gakoetako bat azaldu nahiko nuke, gero mamian sartu aurretik, ez? Ikerketa Euskal Herriko 7 lurraldetan eginda, hori aurretik esan dago, baina ez dugu galdetu independentziaz, baizik eta balizko Euskal Estatu batez. Eta azaldu nahiko nuke horren inguruan nahiko denbora eman genuela, pentsatzen ia zein izan behar zen gaia, ez? Independentzia edo Euskal Estatua. Bi alde zeuden eta bakoitzak zuen bere alde ona eta bere kontrako aldea, ez? Hau da, independentziaz galdetzea, eta orduan gure arteko gogoeta edo izaten zen, baina hori kontzeptu hori oso estankatuta dago, ikusten dugu, inkestetan eta nola urtetik urtera hor gero eta berdinduago dago pentsaera abertzalearekin eta hori. Eta orduan esaten genuen, galdetu dezagun berez independentziaren gauzatzeaz, hau da, estatuaz, kasu honetan. Eta orduan hor, bestelako galderak edo eztabaidak eta zalantzak sortzen ziren, ez? Baina nork hitz egiten du Euskal Estatu batez, ez hori orain dela 3 urte, ez? Orduan, zalantza horiekin, momentu hartan Katalunia eta Eskoziako prozesuek nik uste dut apur bat lagundu zutela, eta azkenean hautua hartu genuen Euskal Estatuaz galdetzeko eta ez hainbeste, eta gerora konturatu garanez, ez hainbeste askoz ideologizatuago dagoen independentzia kontzeptua. Hau da, pentsatzen dugu independentzia kontzeptua oso lotuta dagoela Euskal Herrian abertzaletasunari eta ez abertzale guztiei, ez? Eta orduan, abertzale estenak hori geroago azalpen kualitatiboan hobeto azalduko dugu hori, jendeak pentsatzen du hori independentzia hitz egiten bada, hori abertzalen kontua da, horrela esaten da zuzenean, ez? Eta aldiz, gai hau atera dugunean, ez Euskal Estatu bat, edo Estatu berri bat, edo Espainia edo Frantzia izango esten, bestelako egitura bat, ez? Beste estatu bat. Orduan jendeak beste gogoeta batzuk egiten ditu, eta orduan nahi baduzue norberaren ongizatean pentsatuta edo, baina ja bestelako gogoetak egiten ditu. Orduan horretarako hori aztertzeko, azterketa kuantitatibo bat, hau da, inkesta bat egin genuen Euskal Herrian, Euskal Herriko 7 herrialdeetan, baina 3 barrutitan banatuta, orduan egin genituen 400 inkesta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, gero Nafarroa garaian eta gero Ipar Euskal Herrian ere. Gero egin ditugu alde kualitatiboan, bai elkarrizketa batzuk eta bestelako eztabaida talde izena hartzen dutenak, ez? Eta horiekin sakondu nahi izan dugu, datu kuantitatiboetan apur bat edo argitu gabe edo bestelako azalpen bat merezi zuten datuak hartu ditugu hortik. Eta kasu bi interesatzen zitzaizkigun ere, amaitzeko, alde batetik oso errepikatua izaten da
independentziaz edo hitz egiten hasten denean, baina ekonomian eta enpresek eta zer esango duten eta hori, eta orduan jakin nahi izan dugu ere alde horretan zer pentsatzen zen, eta orduan elkarrizketa batzuk egin ditugu Euskal Herri guztian independentziaren alde zeuden enpresaburu batzuei, alde zeudenek zelako argudioak ematen zituzten jakiteko, eta jakina izan dugu ere azkenik Euskal Gintzan, hau da, sektore estrategiko batean esan dezagun gaurko pentsaeratik begiratuta, zer pentsatzen zen honetaz guztiaz. Eta orduan hori izan da azkeneko atala. Bai, eta hori guztia azaldu baino lehenago, azaldu beharko genuke, galdetu genuela ere, eta gero eztabaida taldeetan ere agertzen zen, ea Euskal Herriaz zer ulertzen zuten. Bai, eta orduan jendeak Euskal Herri guztian esaten zuen, hau da, inkestatuek, esaten zuten edo 56ak pentsatzen du Euskal Herria hori dela, 7 herrialde. Baina badago 51 pentsatzen duena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa dela, horiek dira datu importantenak, badago 5 pentsatzen duena Hego Euskal Herria dela, eta badago 3,4 Ipar Euskal Herria dela pentsatzen duena, baina hemen hobeto ikusiko dugu, honekin ezin dute... Entero. Baina hor izango litzateke, bai. Urdinean hasten da. Urdinean eta berdean amaitu, bai. Orduan, Ipar Euskal Herria begiratzen badugu, berdea izango litzateke, Euskal Herria 7 herrialde direla pentsatzen dutenak, bai, baina gorriz ikusten dugu Ipar Euskal Herrian 3tik batek pentsatzen duela Ipar Euskal Herria bera dela Euskal Herria, hau da. Apur bate Hego Euskal Herrian EAErekin gertatzen den bezala, handi batek, 51 pentsatzen duela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa dela Euskal Herria, Ipar Euskal Herrian ere antzeko zerbait gertatzen da. Oro har, esan dezagun, hor agertzen den bezala, iritzi nagusia dela Euskal Herria 7 lurraldek osatzen dutela uste dutenak, oso hurbil dago Euskal Autonomia Elkartea dela uste dutenak, Nafarroan iritzi nagusia atzean ikusten den bezala, Nafarroa garaian pentsatzen da Euskal Herria EAE dela, Euskal Autonomia Elkartea, eta Ipar Euskal Herrian oso garrantzitsua da orduan, 3tik batek baino gehiagok pentsatzen du Ipar Euskal Herria bera dela Euskal Herria. Hau azaltzen dugu, konturatu gaitezen, Euskal Herriaz, Euskal Estatuaz hitz egiten dugunean, lehenengo eta behin konturatu behar gara, jende guztiak ez duela klabe berean ulertzen Euskal Herrian. Eta orduan, halako ikerketak egiten direnean eta datuak ematen direnean, apur bat denetik gertatzen da. Horregatik nahi izan dugu ere kualitatiboarekin hori dena apur bat zehaztu edo gutxienez, iritzi hildo nagusiak edo apur bat marrastea. Eta orduan orain Milak jarraituko du azalpenarekin, batez ere alde kuantitatiboan. Bueno, egun etorkizuneko egiturak eta politikoa erabakitzeko gizarteari erreferendunaren bidez galdetu behar zaio, ala ez, eztabaidan dago, ez? Batzuen ustetan, edo batzuk uste dutelako, erabaki hori alderdi politikoi edo parlamentuei dagokiela. Horretaz, horren inguruan galdetu genuen galdera zehatz batekin, Euskal Herri osoko biztanleei. Eta galdera zen, Euskal gizarteari ere bere etorkizun politiko erabakitzeko galdeketa egitearen alde edo kontra zaude. Eta erantzuna argia da. Euskal Herri osoko inkestatuen bi herenek
€6,8 alde agertu ziren. Bai, gizarteari galdetu behar zaio. Lurralde administratibo guztietan aldekotasun jarrera hori agertzen da modu sendo batean. Datu absolutoak erakusten digute gehiengo importante bat horren alde agertzen dela. Baina, diferentzia handiz, 23,3 Euskal Herrian uste du Euskal gizarteari esaiola... Ai, parkatu. Menperatzen ondo... Egin atzera. Baina da norten da. Eta honekin iten da... Goikoa, gorria. Ikusten dudan. Hemen, agertzen dire, portzentai importante batean, esanez, esaiola Euskal gizarteari galdetu behar. Eta 10 batek, horrek, gorrietoseri zutabe horiek, ez du erantzuten edo ez daki, zer esan. Herrialdeka edo lurralde administratiboka aldeak ere nabaria dira, Euskal Autonomia Erkidegoan izaterako aldeko eta kontrako artean dagoen aldea oso handia da, 50%tik gora, baina hori txikitu egiten da Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian. Aldeko handiena beraz Euskal Autonomia Erkidegoan dago, aldeko kupurik handienera hor dago, kontrako iritzi gehienak Nafarroan, eta Ipar Euskal Herrian ere, portzentai importante baten agertzen da. Ipar Euskal Herrian ere agertzen da beste datu bat, interesgarria dana, eta uneko 13,80 horrek, ez duena erantzuten. Baina nor dago alde eta nor dago kontra, erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera handiago da zenbat eta gazteago izan, zenbat eta ikasketa maila handiago izan, politikoki aukera bertzaletik zenbat eta hurbilago egon, zenbat eta euskera gehiago jakin. Hala ere, inkestatu gehienek zail edo oso zail ikusten dute halako erreferendunik antolatu ahal izatea. Antolatuz gero, Euskal Herriko biztanleei galdetu beharko litzaiekiela, uste da. Ez estatuko guztiei. Eta emaitza onargarria izateko litzateke nahiko izango 50% baino gehiago lortzea. Gehiengo handiago izan beharko litzateke. Eta hortik gorakoa bada, langa jarri beharko litzateke. Datu kuantitatiboak onarte. Baina, eztabaida taldetan ikusi da erabakitzeko eskubidea printzipio demokratiko gisa ulertua dela. Gainera, badirudi eskubide horrek zilegitasun handia lortu dauela, zen eta eztabaida talde guztietan horrela aitortu da. Gainera, Euskal Estatura bidean dagoen lehenengo urrats gisa irudikatzen da, estatu hori eraikitzen alde daudenen artean. Aurkakoen artean, lehen esan bezala, aipatzen dabe eskubide demokratikoa dela, baina ez dago argi eskubide horren subjektua
nor izan liteken. Alegia, nork izango luken bozka emateko eskubiderik balizko erreferendum batean. Beraz, alde egoteak ez dakar alabeharrez Euskal Estatuaren alde egotea. Euskal Estatuari buruz zer esan diguten. Euskal edo Nafar Estatu baten sorreraz erabakitzeko balizko erreferendum batera deituko balitz, jendeari haren alde edo kontra bozkatuko luken galdetu genion, eta inkestatu gehienek alde egingo luketela esan dute hemen agertzen den bezala. 40,7%. Euskal Autonomia Erkidegoan, Euskal Estatuaren alde, 42,5% apurrik gorago dago, Euskal Herri osoko portzentaiarekin alderatuta. Nafarroa garaian apurbe berago, 40% agertzen da alde, eta Ipar Euskal Herrian soilik 28,3%. Esan behar da, datu hau, lortu dugula jakinda Euskal Estatua eta Nafar Estatua kontzeptu desberdina direla, kontzeptu horiek Nafarroan aintzat harturik herrialde horren berezitasunak bazuten harrera ona eta orduan biren edo estatu biren alde zeuden ala ez galdetu zitzaiela. Eta Euskal Estatuaren alde Nafarroan 25,6% agertu ziren eta Nafar Estatuaren alde 14,4%. Portzentai hori baturik agertzen da berriro ere. Euneko 40 hori. Aitzitik, bia baturi baita ere, inkestatuen 41,8% Euskal edo Nafar Estatuaren kontra dago, orain ikusiko dugunez. Euskal Herri osoari begire, ikusten dugu, kontrako jarrera erakusten dutenak 15,3% direla. Eta aintzat hartzekoa da baita ere, 24% ez dakitela, ez dut erantzuten, edo abstentziora joko leuketela. Lautik batek. Kopuru horiek Euskal Herri osoari begire. Hiru lurralde administratiboari begira jarrita, Euskal Autonomia Erkidegoan ikusten dugu Euskal Estatuaren aldeko iritziak irabaziko leukela, Nafarroa garaian kontrakoa irabaziko leuke naiz eta bakarri 1,8 aldearekin, eta Ipar Euskal Herrian kontrako jarrera irabaziko leukela. Berriro ere, nor dago alde, nor kontra, nolako soslaia daukaten alde daudenak, berriro ere, erabakitze eskubidearekin gertatzen zen bezala, ikusten dugu Euskal Estatuaren aldeko jarrera handiagoa da, zenbat eta gazteago izan, zenbat eta ikasketa maila handiago izan, politikoki aukera bertzaletik zenbat eta hurbilago egon, zenbat eta euskara gehiago jakin, eta zenbat eta nazionalki edo nazio identitatea euskal herritarrago edo nafarrago sentidu. Era berean jarrera handiagoa da inkestatua eta guraso biak Euskal Herrian jaioa badira, eta txikiago guraso biak eta inkestatua Espainian edo Frantzian jaio badira. Ez ordea, beste estatu batean jaioa badira.
Zergaitik eta zertarako Euskal Estatua? Eztabaida taldeetan nun, gai honen gainean sakontzen ahalegindu izan garen, abertzale direnek nazio gisa irauteko urrats logikotzat irudikatzen dute Euskal Estatua. Identitatean oinarritzen dute eskubidea. Nazio bagara, beraz, estatu bat izateko eskubidea dugu. Euskal Estatuak euskaldun gisa irautea bermatuko du. Eta hori eskaera guztiz demokratikoa dela gaineratzen da. Beraz, Euskal Estatuaren beharra identitateak eta demokraziak justifikatzen dute. Lehen Julenek esan dauen moduan, independentziaz eta erabakitzeko eskubidea maiz hitz egin da gure herrian, eztabaida talde horietan baita ere, maiz aipatutako kontzeptuak izan dira eta ez hainbeste estatua. Oro har esan daiteke zailtasun handiak daudela balizko Euskal Estatua irudikatzeko. Ezkerreko nazionalismoaren inguruko herritar batzuen artean izan ezik. Eta estatuaren egingarritasunari dagokionez, epe luzeko kontua dela, dioe, eztabaida horietan, oztopoz jositako bidea irudikatzen da, alde dauden ikuspegian arazoak arlo politikoari dagozkio gehien bat, oztoporik aipatuena abertzalen arteko batasun falta da, Euskal Estatua batipat, lehen Julenek ere aipatu esan duen moduan, abertzalen proiektutzat hartzen dalako. Baina badira ere bestelako zailtasunak. Espainiako eta Frantziako gobernuen jarrera eta indarrean dagoen legeriari aurre egitea. Euskal Estatuaren bideragarritasuna dela eta estatu berriaren alde dauden herritarrak, abertzalea gehien bat, ez dira agertzen keskatua estatu eraikuntzak ekarlitzaken arazo ekonomiko ez. Ez dute aurreikusten egoera gatazkatsuak, esaterako nazioartean onartua izango dela Euskal Estatu hori, dinoe, 3 hizkuntzak erabiliko direla, baina euskara nagusia izango dela, nazio identitatea desberdinak elkarrekin biziko direla edo bizi beharko direla. Orain, Julenek, Ikerrek, segituko du. Bai, beraz, ikusi ostean Euskal Estatu baten alde ze argudio, ze arrazoi erabiltzen diren, nik jarraian aurkako argudioak komentatuko ditut, eta baita ere jarrera aldaketaz eta tarteko taldeaz hitz egingo dut. Guk azken finean 3 profil desberdindu ditugu, aldekoak orain azaldu ditu Milak, aurkakoak azalduko ditut, eta badago 3. bat maiz ahaztu egiten zaiguna direnak tartekoak, ez daukatenak jarrera argirik eta bar. Eta beraz, horretaz zerbait esaten ere saiatuko naiz. Aurkakoen kasuan eta diskursoan arreta jarriz. Zertaz hitz egiten zuten eztabaida taldeetan, adibidez, batzen genituenean Euskal Estatu baten kontrako jarrera zeukaten herritarrak. Zertan oinarritzen zuten beraien jarrera. Lehenik eta behin esan behar dugu sentimendu nazionala funtseskoa dela. Hau da, Espainiarra edo frantziarra izatea funtsesko arrazoia da estatu propio baten kontra kokatzeko. Baina hor ere aipatu behar da, normalean eztabaidetan askotan ez dela mahai gainean jartzen, ez dela esplizitu egiten, iritzi hori, azken finean berez egoera aldatu nahi duenak eskatu behar du estatu berri bat, eta beraz estatuarekin mantendu edo segitu nahi duenak, orain dauden estatuekin, ez du hori hain esplizitu egin behar. Beraz horri buruzko lanetan nazionalismo banala deitzen zaio, hau da, berez ageriko egin behar ez den nazionalismo hori, beraz ez da hainbeste defendatu behar, baino bai horatzean dagoela jarrera hori, ez? Noskinik beste nazio identitate bat daukat, beraz ez dut beharrik ikusten Euskal Herrian estatu berri bat sortzeko. Eta horrekin batera,
esan beharko genuke hori izango litzateke lehenengo multzoa, eta bigarrena izango lirateke arrazoi pragmatikoagoak. Ikusiko ditugunak jarraian, eta abertzale batzuek ere aipatzen zituztenak. Beraz, argi eduki behar dugu Euskal Estatuaren alde daudenetako asko edo gehienak gure ikerketan behintzat abertzaletasunarekin lotzen dituztela beraien jarrerak eta abertzaletzat daukatela beraien burua, baina bere burua abertzaletzat daukaten batzuek aldi berean esaten dutela referendum batean ez luketela baiezko bozkarik emango. Beraz, hor ikusten dugu diferentzia bat Euskal Estatuaren alde egotea eta abertzale izatearen artean. Beraz, arrazoi pragmatiko batzuk. Beraz, arrazoi horietan sakontzen. Euskal Estatu baten aurka zegoen edo dagoen jendeak ze argudio erabiltzen zituen bere posizioa justifikatzeko. Lehenengo ideia edo multzo garrantzitsuena izango litzateke Euskal Estatua arazoekin lotzea. Mota desberdinetako arazoekin, baina nolabait desegonkortasunarekin, segurtasun ezarekin, eta bar, ez azkenean egoera berri bat sortuko da, ez dakigu zer ekarriko duen, eta gainera hauek aurkakoak dira, ez daukate nahirik prozesu horretarako, eta momentu guztian alde negatibo hori azpimarratzen zuten. Baina gainera, azpimarratu beharko litzateke batez ere legeak eta nagusiki agian arrazoi ekonomiko ez hitz egiten zutela. Funtsesko argudioa da Euskal Estatu baten aurka egiteko, desegonkortasun ekonomikoa, ziurgabetasun ekonomikoa, eta abar. Joan da. Bueno, horrela jarraituko dugu, bestela. Hirugarren arrazoia litzateke, lotzen da beraz, arazo ekonomikoekin, lotzen da baita ere legeekin, ezintasun legala dago, Europar Batasunetik botako gaituzte, eta bar. Eta hirugarren multzo bat, gutxienez hori ikusten da momentuz, izango litzateke azpimarratzea eskaera sozialik ez dagoela. Hau da, azpimarratzen dute, edo hori da Euskal Estatuaren kontrako diskursoaren beste muin bat, proiektu hau abertzaleen kontua dela, gizartearen zati baten kontua dela, eta ez dela beraien interesekoa. Eta beraz ez dela gehiengoaren interesekoa edo guztien interesekoa. Hori ere azpimarratzen dute. Eta laugarren argudioare ikusten da hor, eta nahiko garrantzitsua izan da Euskal Herrian. Egitura autonomikoaren, hau da, autonomia erkidego bien, Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Nafarroako Foru Komunitatearen balioespen altua bilakatzen da Euskal Estatu baten aurkako argudio oso garrantzitsua. Mota horretako iritziak plazaratzen ziren eskuduntza handiak daudela Hego Euskal Herrian, egitura bakoitzean, bizi maila Espainian baino altuagoa dela, langabezia bajoagoa, eta ideia guzti horiek erabiltzen dira estatu berri baten sorreraren kontrako argudio moduan. Beraz, horiek izango lirateke gure eztabaida taldeetan edo kontrakoen artean agertu diren ideia, argudio, diskurtso garrantzitsuenak. Horrekin batera, baita ere aztertu dugu lan honetan, ea jarrerak zeren arabera aldatzen diren. Eta hori agian ere izan daiteke ikerketa honen beste ezaugarrietako bat. Ez bakarrik galdetzea jendeak ze jarre daukan, ze iritzia daukan, baizik eta ze egoeratan aldatuko lukeen jarreraz. Eta esan bezala, agian beste ikerketa batzuetan horretaz ez da hainbeste galdetzen. Ikerketa kuantitatiboan, hau da, Julenek hasieran aipatutako inkestan eta berez datu batzuk aurkezten ari gara zati horretaz orain, galdetzen zitzaien ea egoera jakin batzuetan, ea beraien bozka aldatuko luketen referendum batean, hau da. Zuk aldeko bozka emango zenuk Euskal Estatu bati buruzko referendumean, ados. Bozkaz aldatuko duzu, eta berez horrean daukazuten moduan jendeak esaten du ez lukela bozkaz aldatuko. Baina gero guk kasu zehatz batzuk jartzen genizkien, eta kasu horietan bai, esaten zuten, kasu horretan aldatuko nuke jarreraz. Eta ikerketaren alde kualitatiboan baita ere hau aztertu dugu, gaia mahai gainean jarriz eta saiatuta ikerketan parte hartu dutenek gai horretaz hitz egin zezaten. Beraz, egia da alde batetik esaten dute jarreraz ez dutela aldatuko, baina kasu zehatzak jartzerakoan mahai gainean orduan gaia aldatzen da. Hemen hor dauzkazuten datuak izango lirateke berez esaten
Euskal Estatu baten kontra daudela esaten dutenen kasuan, ze arrazoiren arabera pasatuko lirateke baiezko bozka ematera. Hor daukazuen taulan politika sozialak agertzen dira, izan ere politika sozialak, bizikidetza eta demokrazia maila handiagoa izan dira erreferendum batean bozkaz aldatzeko argudio edo arrazoi garrantzitsuenak. Hau da, Euskal Estatu batean politika sozialak ongizate maila garatuagoa izango balitz, egoera hori mahai gainean jarrita, portzentaje altu batek esaten zuen baiezko bozka emango lukela. Beraz, garrantzitsuak dira aldaketa hauek ez delako bakarrik jarrera ideologiko bat, ni kontra nago, ni alde nago, baita ere aztertu behar delako ze kasutan aldatuko lirateken jarrerak eta kasu honetan bozka. Esan bezala kontrakoen kasuan politika sozialak edo ongizate maila eta horrelako gaiak nabarmendu dira, eta aldekoen kasuan kontrakoa galdetuta, hau da, zu Euskal Estatu baten aldeko bozka emango zenuke, bai, aldeko bozka emango nuke. Beraz, zein kasutan aldatuko zenuke ezezko bozkara, eta kasu horretan berriro ere politika soziala garrantzitsuak agertu dira, bietan, noski, kontestua, krisi ekonomikoa eta bar, baina horrekin batera, aldekoen bereizgarri izan da Euskara gai zentral moduan agertu dela. Bai. Jarrita kasu hipotetiko bat edo kasu bat Euskal Estatu berri horretan Euskara bigarren mailako hizkuntza izango balitz eta bar, portzentaje oso handi batek kontrako jarrerara pasatuko litzatekela adierazi du. Beraz, hor baditugu aldekoak, baditugu aurkakoak, jarrerez aldatzen dute, esaten dute ezetz, baina gero praktikan ikusten dugu jarrerak aldagarriak direla, baina horretaz aparte badaukagu hirugarren multzo bat eta gure ustez oso interesgarria dena, arreta merezi duena eta ere garrantzitsua dena kopuruetan. Ikerketaren alde kuantitatiboan, galdera desberdinetan 125 inguruk esaten zuen etzekiela, zer erantzun, edo etzeukara argi, edo ezitzaiola axola. Profil horretako edo ezaugarri horretako jendearekin baita ere antolatu genituen eztabaida taldeak saiatuta horatzean zer dagoen aztertzea, hori zen helburua. Eta berez da oso eremu konplexua aztertzen, jarrera oso desberdinak daudelako, baina kopurutan ere garrantzitsua dena eta garrantzitsua dela ikusten dugu bestelako prozesuetan, eta nola mugimendu independentista batek olako ezaugarriak edo talde honetan sartu ezakegun jendea edo herritarrak ere kontutan eduki behar dituela dirudi, ez? Ikusten baditugu beste kasuetan, beste herrialde batzuetan gertatzen dena. Ezaugarri honetako edo guk profil honetan selkatu genuen jendearen artean, azpimarratu beharreko ideia da, ez dela beraien intereseko gaia, beste ez zaie interesatzen, ez daukate inolako oso interes gutxi daukate gai honekiko, hori batzutan astu egiten zaigu jende batentzat, gai hau ez dela garrantzitsua gutxienez gaur egun gaia plantatzen den moduan. Zeren gaia plantatzeko bestelako egoera batzuetan seguraski hori aldatuko litzateke. Noski ez daukate inolako jarrera argirik Euskal Estatu baten alde egiteko, baina aldi berean ez dira sailkatzen kontrako jarreran. Saiatu gara hori aztertzen eta noski badaude joerak kontrakotasunera, baina baita ere kasuaren arabera aldeko joerara. Eta beraz hor ikusten da oso talde aldakor batez ari garela. Eta beste ideia garrantzitsu bat da, nolabait talde honetan oso ideia eta eztabaida taldeetan asko agertu da, politikarekiko urruntasuna izan da nagusi. Nolabait politika modu ezkorrean ulertzea, ustelkeriarekin, oso modu ezkorren. Eta beraz, independentziaren eta Euskal Estatu baten gaia, maila edo multzo horretan sartzen da, eta adierazten da, edo defendatzen da, ez dela intereseko gai bat. Eta aztertuta zein kasutan talde honek, hau da, ez daudenak alde, ez daudenak kontra, tartekoak diren hauek, zein kasutan jarriko lirateken Euskal Estatu baten alde, argi eta garbi agertu zaigu gai ekonomikoek eta gizarte politikak izango luketela lehentasuna. Nolabait, abertzaletasunaren argudioak edo nazio izaerak edo bestelako modu horretako diskursoak ez dira garrantzitsuak talde honetarako, eta
aldeko joera defendatzeko denbora guztian edo jotzen zuten gai ekonomikoetara, ongizateari loturiko politiketara eta bar. Eta ikusten dugu beraz, dela talde bat aukerak daukana jarrera zaldatzeko, baldin eta gai zehatz batzuk lantzen badira. Eta beraz orain Anek jarraituko du. Bueno, nik Euskal Estatuaz, Euskal Kulturako eragilek duten edo dituzten iritziak aipatuko ditut. Oso labur eta behar bada nahiko simplifikatuta, baina bueno, nabarmendu beharreko lehenengo ideia da estatuaren ezinbestekotasuna ez dela zalantzan jartzen. Egin ditugun elkarrizketetan ez dago adibidez estatua bai ala ez eztabaidarik, ez da. Estatua ezinbesteko tresna politikotzat jotzen da hizkuntzaren berreskurapena lortzeko. Hori nahiko argi geratzen da. Hala ere badaude zalantzak, eta behar bada hemen elkarrizketetan agertu den aspekturik interesgarriena hori da, ez da. Zalantzak daude gaur egun Euskal Esparru Nazionalistan edo sortu diren proposamenen aurrean. Zalantza horiek nondik datoz? Bueno, batez ere, estatu hori, balizko estatu hori bultzatu eta eraiki beharko luken subjektu politikoaren inguruan sortzen dira zalantzarik handienak, ezta? Hau da, euskalgintzako eta euskal kulturgintzako eragileek oinarri etnikoa duen euskal estatu bat hartzen dute helburu modura. Euren ustetan, balizko estatu baten zeregin nagusia izango litzateke euskera eta euskal kultura berreskuratzea. Beste helburu batzuen aurretik edo beste helburu batzuen gainetik. Orduan, estatu horren abia puntua izan beharko luken oinarria edo aipatzen dute eta hori beraien hitzetan nazio kulturalaren kontzeptua izango litzateke. Nazio kulturalaren kontzeptua darabilte behin eta berriro estatuaren abia puntu izan beharko luken hori izendatzeko, ezta. Nazio kulturalaren kontzeptuari ematen dioten adieran euskal hiztunen komunitateaz ari dira, euskal hiztunen multzoaz ari dira. Eta beraz, ikuspegi horretan, komunitate horretatik, hau da, hiztunen komunitate horren interesetatik edo abiatu beharko luke euskal estatuaren sorrerak edo euskal estatuaren eraikuntzak. Eta komunitate hori zabaltzea, babestea litzateke estatu horren helburu nagusia, estatuari esleitzen dioten zeregin nagusia, ezta. Beraz hor, badago ideia nagusi bat, etengabe irteten dena, etengabe aipatzen dena da euskeraren eta euskal kulturaren zentralitatea. Hori izango litzateke edo horrek izan beharko luke abia puntua. Eta ideia hori, nik uste dut elkarrizketatu diren pertsona guztiek aipatu dutela logikoa den bezala, ezta. Hala ere, guk diskurtso bi identifikatu ditugu edo bereizi ditugu euskal kulturgintzako eragileen artean. Lehenengo diskurtsoa eta bigarren diskurtsoa deitu ditugu, ezta. Bueno, lehenengo diskurtsoak nazio kulturalaren eta estatu politikoaren eraikuntzaren bateragarritasuna aurrikusten du. Ze ezaugarri dauka diskurtso horrek? Alde batetik bestearekin alderatuta edo kutsu politikoagoa dauka eta
uztartu egiten ditu alde batetik euskal kulturgileen proiektu linguistikoa eta horri lotuta euskal nazio kulturalaz edo egiten duten defentsa, eta bestetik gaur egun sortzen ari diren burujabetzarako proiektu politikoak. Uztargarri ikusten dituzte. Hau da, beste modu batera esan da, hildo honetako iritziek bateragarri ikusten dute alde batetik kulturgileen proiektu linguistikoa eta independentziaren edo balizko estatuaren proiektua. Eta zeharka bada ere, diskurtso honetan, subjektu demokratiko baten onespena dago, batzutan modu implizituan. Hau da, onartu egiten da, euskal gizarteko askotariko pertsonez eta askotariko taldez osatutako gehiengo baten borondatearen emaitza litzatekela estatu baten sorrera edo estatu eraikuntza. Hori da, nolabait lehenengo diskurtso honetan planteatzen dena, asko simplifikatuta. Aldiz, bigarren diskurtsoaren arabera, euskal nazio kulturalaren eraikuntzari eman beharko litzaioke lehentasuna, oraingoz behintzat. Hau da, nazio kulturalaren eraikuntza lehenesten dute hildo honetako kulturgileek. Gaur egun, euskal esparru politikotik edo sozialetik bultza daitezkeen, estatugintza proiektuen aurrean, beraiek defendatzen dute nazio kulturala defendatu behar dela. Orduan, kulturgile hauek ere, jakin badakite, estatugintza oinarritu daitekela era askotako motivazioetan, motivazio ekonomikoetan edo sozialetan eta bar. Baina argi uzten dute egoera soziala edo ekonomikoa hobetzea ez dela kulturgileek euskal estatu bati esleitzen dioten eginkizun nagusia. Hau da, euren ustetan estatuak tresna bat izan behar du, ez du helburu bat izan behar berez, eta tresna izan behar du batez ere nazio kulturala deitzen duten hori babesteko. Eta hori ez bada hobesten proiektu horietan, ez diote lehentasun estrategikorik ematen estatuari. Orduan, bigarren ikuspegi honetan, nolabait esateko, enfazia handiagoa jartzen da euskal nortasuna ulertzeko moduan. Nortasun hori batez ere euskararen gainean eratuta ulertzen da. Ez beste ezaugarri edo beste motibo batzuetan. Eta gainera modu oso argian bereizten dira kulturgintzaren nolabait esateko zereginak edo kulturgintzaren logika eta ekintza politikoaren logika edo izango litzatekena. Iritzi horiek noski testuinguru jakin batean kokatu eta ulertu behar dira, ezta? Eta nik testu, hau da, kulturgile hauek elkarrizketatu diren kulturgileek aipatzen duten testuinguru horren kontu batzuk nik uste dut aipatu behar direla. Bat izango litzateke, hau da, kulturgileek orain arteko hizkuntza politikak agorturik edo nolabait esateko zapaia jota ikusten dituztela. Eta aldi berean euskalgintza mugimendu moduan edo ahulduta ikusten dute eta garai berrietara egokitzeko arazoekin. Esate baterako, batek baino gehiagok aipatzen du diskurtso bat falta dela, garai berrietara moldatua, erronka berri aurre egin ahal izateko eta bar. Bigarren gauza bat, beldur bat dago, kulturgileak beldur dira, gaur egun euskal esparru politiko abertzaletik sortzen ari diren estatuaren aldeko proposamenek
ez ote duten euskara berreskuratzeko proiektua bigarren toki batean utzi. Hau da, ez ote duten utzi euskara proiektu politikoaren erdigunetik edo desplazatuta, ezta? Orduan, nabarmentzen da elkarrizketa askotan indar politikoi buruzko mesfidantza bat dagoela, susmo bat dagoela, eta bereziki indar abertzalei buruzkoa. Eta iritzi nahiko kritikoa agertzen da euskararen eta euskal kulturaren defentsari zentraltasunik eman ez diotelako orain arteko proiektu politikoek ez diotela garrantzirik eman. Eta azkenik egoera soziolinguistikoaren inguruko kezka ere. Kulturgileek jakin badakite euskal gizartearen egoera soziolinguistikoak eta kulturalak de facto eta une honetan ez dutela ahalbidetzen euskal nazio kulturalaren gainean egindako estatu eraikuntza bat. Eta orduan horrek kezka edo frustrazioa ere sortzen du, ezta? Orduan, faktore hauek guztiek halako etsipen sentimendu bat edo zabaldu dute euskal kulturgintzan eta behar bada horren ondorioz estatuaren inguruko proiektui buruzko ikuspegi kritikoa, ikuspegi eszeptikoa areagotu eginda euskalgintzako eta euskal kulturgintzako eragileen artean. Hala ere, euskal kulturgilei eskatu zitzaien nolabait egiteko proiekzio ariketa bat euskal estatua irudikatzeko, ezta? Beraien ikuspegiaren arabera, estatu horrek izan beharko lituzkeen ezaugarriak edo osagaiak deskribatzeko. Nolako errepresentazio soziala osatzen dute kulturgileek estatuaren inguruan, ez da, balizko estatu horren inguruan. Bueno, lehenengo irudikapen horretan agertzen den lehenengo ezaugarria da estatu txikia. Estatuak txikia izan beharko luke. Jarrera antiinstituzionalista nabarmena dago euskal kulturgintzan, oso barneratuta gainera, eta pixka bat esplikatzen dena, euskararen aldeko borroka historikoki herri ekimenean oinarrituta egon delako batik bat. Eta orduan, badago nolabaiteko, susmoa edo estatu ahal guztidun baten aurrean, ez da? Horri lotuta, bigarren ezaugarri bat izango litzateke herri ekimenaren osagarri den estatu bat. Estatuak herri ekimenaren osagarri izan behar luke. Hau da, estatuaren ekintzak ez luke bideragarritasunik izango gizarte mobilizatu baten partaidetzarik gabe. Batez ere kontuan hartzen badugu hizkuntza berreskurapena lortzea dela hemen helburua. Hirugarren ezaugarri bat, kultura eta hizkuntza politiken diseinuan kulturgileen partaidetza ahalbidetzen duen estatu bat irudikatzen da. Hau da, bai gobernantza sistemen bitartez edo bai beste partaidetza formula batzuen bitartez, euskal kulturgileek garrantzizko eginkizunak izango lituzkete kultura eta hizkuntza politiken diseinuan eta baita egikaritzean ere. Euskarari toki zentrala ematen dion estatu bat. Euskarak toki zentrala izan beharko luke estatuko gainerako hizkuntzen ondoan. Hala ere, zentraltasun hori ezin izan da zehaztasunez definitu elkarrizketetan. Beraz, modu lauso batean bada ere, elkarrizketatu gehienek iradokitzen dute gaztelerarekin edo bere kasuan frantsesarekin nolabaiteko bizikidetza aurreikusten da euskararentzat, euskara beti ere hegemonikoa izan da. Baina berriz diot, ez dago argi
bueno, noraino edo nola neurtuko litzateken zentraltasun hori, hegemonia hori eta beste hizkuntzen egoera, ez da? Eta azkenik, euskal kulturarentzat estrategikoak diren sektoreak babestu eta sustatuko luken estatu bat irudikatzen dute. Orduan, hildo horretan, euskal estatuaren kultura ekimena burutu ahal izateko estrategikotzat jo diren sektoreak edo aipatzen dituzte kulturgileek beraien elkarrizketetan, ezta? Hezkuntza sistema, edabideak eta kultura industriak eta administrazioa izango lirateke sektore horiek beraien ustetan. Bueno, eskerrik asko, berriz pasatzen diot hitza Juleni ondorioak aipatu ditzan. Bai, 3 minutu bakarrik, hainbeste datu, hainbeste iritzi, kopuruak eta abar, ondorio batzuk ekartzen ditu, nik markatu bai. Gogoratuko ditut eta hortik aurrera ja balorazioak hasten dira, ez datu iritzi bakoitza zelan interpretatu behar den, norberak nola ikusten duen eta nola irudikatzen duen gaia. Orduan, berriro apur bat gogoratzeko esan dugun guztia. Lan honetan Euskal Estatua eta abertzaletasuna ez dira parekideak. Ez posible da Euskal Estatuaren alde abertzale izan gabe, eta ikusi dugun bezala, posible da abertzale izatea eta Euskal Estatuaren kontra ere egotea, egoeraren edo baldintzen arabera. Esan dugu ere, eta hau nahiko nabaria da, Euskal Herria kontzeptua zalantzan dagoela, batzuetan 7 herrialde ulertzen dela, beste batzuetan 3, EAE batez ere, edo 3 ipar Euskal Herrikoak, ez? Aldiz, behar bada oso modu erabatekoenean esan daitekena, da adostasun handia dagoela Euskal Herri osoan, erabakitzeko eskubidearen inguruan ulertzen delako ariketa demokratiko bat dela, eta orduan horretarako eskubidea ezinbestekoa dela. Euskal Estatuari buruz, 2 datu nagusi, ez? Oso parekatuta daudela 3 multzo. Guk uste dugu horrela banatu litekela hau, ez? Eren bat gutxi gora bera alde egon liteke, beste eren bat kontra eta beste eren bat ez daki ez du erantzuten eta bar. Inkestaren arabera, badakigu ez, soziometroak edo beste batzuek egiten badute, gora bera egon daiteke, baina beti agertzen dira 3 multzo nahiko indarrez, ez? Eta bigarren datu bat, oroar esan daiteke Euskal Autonomi Erkidegoan aldeko jarrera askotan agertzen dela, nabaria dela, Nafarroako Foru Komunitatean kontrako iritzia nagusi da, baina nahiko parekatuta dago Euskal edo Nafar Estatuaren aldeko jarrera, eta Ipar Euskal Herrian nabaria da ere kontrako jarrera nagusi dela, ez? Horrekin jarraituta, Euskal Estatuaren alde nor legoke abertzaleak batez ere, eta uste dutelako Euskal Herria nazio bat dela. Eta Euskal Herria nazio bat denez, interpretatzen dute nazio guztiek estatu izateko eskubidea badutela. Hori da euren iritzia, ez? Nor dago kontra? Batez ere, kontrako aldea, Espainiar eta Frantziar sentitzen direnak batez ere, eta nor dago kontra, batez ere Ikarrek esan duen bezala, aldatzeko beharrik ikusten ez dutenak, ondo bizi direla uste dutenak, eta bar. Eta oso nabarmena, jarrera aldatzeko joera, nabarmena, faktore desberdinen arabera. Bai baietzatik ezetzara eta bai ezetzatik baietzara. Hau kontuan hartzeko faktore garrantzitsua dela uste dugu. Amaitzeko, naiz eta honetaz ez dugun hitz egin, baina horre apur bat geratu dadila horre detaile modura Euskal Estatuaren alde dauden enpresa buruek uste dute ekonomikoki bideragarri eta onuragarria izango litzatekela. Ez bakarrik bideragarria,
baizik eta gaur egun, batez ere Hego Euskal Herriko enpresa buruek uste dute Espainiarekin batuta egotea askotan kalterako dela, eta orduan onuragarri modura ulertzen dute. Eta amaitzeko kultura eragile euskaltzale askok zalantza handiak ditu gaur egun proposatzen ari den estatuak euskararen alde nahikoa egingo ote zuen. Eta hortik datoz mesfidantzak, zalantzak, eta batzuetan tirabirak ere azkeneko urtean edo azkeneko denporetan ikusten ari garen bezala. Eta hau da dena. Bueno, ez parkatu. Genuen hemen datu bitxi bat amaitzeko, galdetu genuen kuantitatiboan zelan biziko ginateke Euskal Estatu batean. Eta orduan, oroar, urdinean hasten dira, Euskal Herrikoa, oroar hirutik batek uste du, urdina, hobeto biziko zela, hirutik batek, 22ak lautik batek gutxi gora bera, berdin biziko zela uste du, antzera bostetik batek okerrago, eta gero lautik batek gutxi gora bera, uste du, bueno, ez daki edo ez du erantzuten. Nabarmena da Ipar Euskal Herrian, horretan berdea da nagusi, hau da, Ipar Euskal Herrian jendeak uste du Euskal Estatu batean, berdin biziko ginatekela, 27, eta gero nahiko parekatuta daude konturatzen bazarete, 22 eta 20 edo hobeto edo okerrago biziko ginatekela. Hori Ipar Euskal Herrian. Besteetan, hobeto Hego Euskal Herrian, pentsatzen da Euskal Estatu bat, hobeto bizitzeko izango zela. Eta honekin bai amaitzen dut, eskerrik asko. Eskerrik asko, Julien Zabalo, Mila Murrio, Iker Iraola eta Ane Larrinaga. Laburtzeagatik eta sintetikoki iteagatik, ikerketa mamitsu horren sintesia iteagatik modu hontan. Beaz, nik uste dut, dagoela zer galdetu edo zer planteatu edo horren inguruan, ez gogoeta egiteko aukera ematen du ikerketa honek, animatzen baldin bazarete eskua altxatu eta galdetu. Badago mikrofono bat, Martxelo. Arratsaldeon, zorionak indako lanengatik. Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako datuak ikerretan izango dituzu aparte jarritan ez eta erakuspenean EAE bezala saldu. Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia, bada elemento garrantzitsu bat, Arabaren kasuan, Bizkaiaren kasuan, edo Bizkaiko abertzaletasuna, Gipuzkoako abertzaletasunen konparatzeko, Araba beraren Nafarroa jartzen dugu beti, baina gero... Bai. Itzake baztertu behar esadrako referendum hipotetiko baten sektore espainolek jartzea baldintza moduan 7 probintzietan onartu behar izatea, oztopo jartzeko orduan, baldin badago konsensu bat erreferenduma adostu bat iteko, baldintzak jartzeko orduan, oztopok bat izan liteke esadrako, onartu behar izatea, ez da jartzen normalen, autonomia estatutuan ez zuten jarri ez, eta Espainiako konstituzioan ez zuten jarri, baina oztopoa jartzekotan, uste Ipar Irlandako estormoneko referendumean kondado guztietan irabazi bertzun baiezkoak, balio emateko. Bai, zehatzago hitz egiterrean, Euskal Autonomia Erkidegoan, 400 inkesta egin ziren kuantitatiboan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta orduan datuak ikusiko bagenitu, denak daude beti erabakitzeko eskubidearen alde, horre ez dago aldaketarik. Euskal Estatuaren alde aldiz ikusiko genuke, denok imaginatu aldugun bezala, Gipuzkoan are handiagoa dela kopurua alde daudenena. Bizkaia eta Nafarroa parekoak dira, hau da, baietza eta ezetza nahiko parekatuta daude, diferentzia batekin, Bizkaia apur bat handiagoa dela aldekotasunaren alde ez, eta Nafarroan aldiz apur bat handiagoa dela
kontra. Eta Araban ikusiko genuke nola gehiago diren kontra daudenak alde daudenak baino. Bai. Bueno, arratsaldeon, zoriontzekoa da, benetan, egin duzuen lana, izugarri ona eta interesantea, eta begi asko irikiko dituena. Horretaz aparte, gauza txiki bat esan nahi nuen. Nik uste dut, bai inkestak eta bai konsultak, era objektiboan egingo diren. Esan nahi dut, gaur normalean jendea dago alde batetik oso influenziatua, estatuaren aldetik, independentzia gauza kaltegarria izango litzakela, Europan ez lukela modurik izango sartzeko, eta hori askotan irakurri du, askotan entzun du, bai irrati pila batean eta bai telebistan. Beraz, nik uste dut beste aldean informazio asko falta dela. Adibidez, atera beharko lirateke liburuak oso era pedagogikoan eginda herriko jendearentzat, posible izango litzateken ekonomikoki, hor jartzen da, esan duzue, enpresa buruek esaten dutela, posible dela eta komeni dela. Baina, badaude, nik liburu hau segurazki ezagutuko duzue, Katalunian egindakoa, eta dago erredaktatuta izugarri ondo. Galdera pila bat, letraz jendearen zatein da, galdera dira oso erderaz dago, instituciones de gobierno, Cataluña en el mundo, derechos y ciudadanía, dinero público. Nola, hori dana, mastikatuta, empresas, estado del bienestar, lengua y cultura, enseñanza y universidades, etc. Ejertzitoarena ez du esaten. Ze pasatuko litzake, ejertzitoa onartu goteluke. Badago bideo bat, ikaragarri interesantea, katalanak eginak, klaro, eta hauetaz aparte, galdera pila bati, jendeak bildurra duen pila bati erantzuna emanez. Orduan, nik uste dut informazio hori, inkestak eta konsultak egin baino lehenago, herri mailan, gizartean, zabalduta egotea askoz interesanteagoa izango zela, gero inkestak objektiboak izateko, ikaragarri ondo egina dago, baina batzuei askori informazioa falta izan zaiela, estatuaren aldeko informazioa emateko orduan. Hoxe bakarrik. Eskerrik asko. Horren harira, zuen liburua eskuratu nahi baldu norbaitek, ze aukera dauka? Eskuratu nahi badu, ez dago paperean, hori da esan behar den lehenengo gauza, ez da saltzen, baina eskuragarri dauka mundu guztiak PDF modura jaitzita, hainbat web ataritan, iparregoan, edo parte hartu zen, edo norabidean. Punto eusen, bai hori da. Hori da, ez? Eta orduan, norberak eduki lezake, bai bere ordenagailuan, edo imprimatu nahi badu, baina berez liburu dendetan ez da saltzen. Beste galderaren bat? Azaldu behar da enpresa buruen kontuan. Kontua esen jakitea zenbat enpresa buru modu kuantitatibo batean edo zenbat dauden alde eta zenbat kontra.
kezka gehiago zetorren, badagoelako iritzi zabaldu bat, enpresa mundutik, hor oztopo bat dagoela. Eta gero kualitatiboan, eztabaida taldeak eta gertzen zirenean, montatu zirenean eta hori zebera errepikatzen zen, bai, baina oso topiko bat da, enpresa buruek ez dute nahi, eta orduan jakin nahi genuen alde dauden enpresa buruek zer esaten duten alde egoteko, zer da, bihotz kontu bat, edo bihotza eta burua, edo bakarrik burua, edo zer da, enpresa buruek badute aberririk edo ez, horretan guztian, ze balorazio egin liteken, eta orduan kontrakoei egitea alde batetik uste genuen ez zutela nahi izango erantzutea, aldekoak aurkitzeko ere kostatu zaigu batez ere enpresa buruaren jarrera izaten dela politikan ez sartzekoa, hau da, ni honetara dedikatzen naiz eta lortu genuen herrialde guztietan egia esan da hitz egitea eta orduan gure ustez ustekabea edo izan da ze modu errazean esaten zuten baietz Euskal Estatu bat onuragarria izango litzatekela, desiragarria abertzale sentitzen direlako, orduan horregatik daude independentziaren alde abertzale sentitzen dira, orduan bihotzarekin esaten dute baietz, eta buruarekin ere esaten dute, ez bakarrik desiragarria, baizik eta momentu honetan, globalizazioaro honetan eta euren hainbat negozio eta ez daudela kokatuta bakarrik Euskal Herrian, eta orduan zergatik ez Euskal Estatu bat, askoren ustez, hobeto egongo liratekela euren negozioak Euskal Estatu batean, Euskal Herri labelak edo gehiago saltzen duelako, Espainia labelak baino ez. Baina Ipar Euskal Herrian ere batzuk alde zeuden. A ber, utxune bat edo iruditu zait. Azalpenean ez dakit, egin horren aipamena egin haute zenuten, azterketa analizia ez dakit, bueno. Eta utxunea izango litzateke, bake egoeraren eta bake lorbidearen aipamenik ez dela azaldu. Esan nahi dut, independentzia lortu ezkero, Espainiarekin degun borroka sekulakoa, duela 200 urte edo ez dakizen denborakoa, luzea eta kulturgintzan eta ekonomian, duela gutxi zenbait ekonomilariek agertu digute Madril paradisu fiskala ikaragarri handia dela, eta guk euskaldunok populazioaren proportzian tokatzen zaiguna baino askoz gehiago ordaindu behar izaten diogula Madrili, gero kulturgintzan izugarrizko oztopak etengabe jartzen dizkigute, baita politiko administrazioan, alor guztietan. Orduan, horri iges egiteko modu bakarra, badirudi, independentzia lortzea dela. Orduan, independentzia izango litzateke paket bide lortzeko modu bakarra. Eta hori, aspektu hori, ez da bateria azaldu, eta hori oso garrantzitsua da. Lor dezagun independentzia, noiz bai eta betiko herri hau pakean bizi dadin. Erantziko nioke, Espainiarekin, Espainiaren mende egonian, sekulan ez dugu pakea izango. Bueno, igual, azpimarratzea, guk bai sartu genuela, edo bizikidetzaren aldagaia, ukatu gabezuk esan duzunaz, bero,
beste kontu bat da, ze punturaino jendearen gehiengoak edo parte garrantzitsu batek horrela ikusten duen, agian hemen gaudenok horrela ikus dezakegu, baina jendearen gehiengoak edo horretaz galdetzerakoan seguraski ez luke ikuspegi hori azpimarratuko agian ikusiko genuke. Hala ere gu galdetu genuen bizikidetzari buruz eta bai azpimarratzekoa dela alde kualitatiboan edo aztertzen genituenean eztabaida taldeak eta jartzen zirenean gaiaz eztabaidatzen batez ere gai hau agertu zen Euskal Estatu baten kontrakoen kasuan. Batzuek lotzen zutelako eskaera hauek, independentziaren eskaera, estatu propio baten eskaera, lotzen zutelako gatazkarekin, arazoekin, modu negatibo batean ulertuta, ez? Eta beraz, bai horrelako jarrera bat agertu zela eta galdetuta Euskal Estatu batean bizikidetza maila hobeagoa izango balitz edo, batez ere kontrakoen kasuan bai aldaketa bat nabarmendu edo nabaritu dugula aldeko jarrera pasatzerakoan. Euskal Estatu baten alde daudenen kasuan ez da gaia nabarmena izan daiteke, baina ikerketan ez da gai garrantzitsuenetariko moduan agertu. Ni daukat galdera bat, eta da, datuak aurkezten direnean lehenengo etortzen dena burura, ez? Hau da, Julenek bukaeran ondoriotan aipatzen zuen, hiru eren, artean banatzen direla, zera nahiko parekatuta den artean, estatuaren alde daudena, kontra daudena, eta ez dakitenak, ez dutena entzunak, eta bar. Eta galdea da, eta horrek ez esan nahi du. Kontra eta aldekoak neutralizatzen direla eta empate bat dagoela eta ezin dela ezer egin, ez dagoela ezer egiterik, ez da bideragarri estatu baten nahia, edo jarrerak aldatu daitezke eta gehiengoak mobitu daitezke eta zein neurritan detektatu duzu edo antzeman duzu jarrera aldaketa horiek eman daitezkela. Hor dago, airean galdea. Nik erantzungo dut. Datu esanguratsu bat eta azpimarratzekoa da, kuantitatiboan, hau da, inkesta egiten zenean, Euskal Estatuaren alde edo kontra egon, gero 3 batek eta batzuetan 2 batek, bere iritzi aldatzen zuela. Ez? Hau da, deno gaude guztiz ziur eta gure iritzia eta gure jarrera aldaezina dela, baina gero benetan aldatu egiten dugu, egindako aginduen edo itxaropenen izenean, ez? Orduan, zer esan nahi du 3 eren daudela? Momentu honetan, momentu honetan, gauzak doazen neurrian eta hori, edozein gauza gertalitekela. Zehor, badago eren batera bestera, edo normalena izango litzateke, 3 hori, beste 2 elikatzera pasatzea. Erreferendum bat gertatzen denean, beti egoten da zati bat azkenean, abstentzioan gelditzen dena. Baina azkenean galderak bakarrik dira, jarrerak bakarrik dira, baietza, ezetza, eta zuria edo abstentzioa. Esan nahi dute honekin, momentu honetan nik uste dut badagoela hor kopuru handi bat, berdin baietzera edo ezetzaren aldera jotzeko. Inkestatuek zerretzen zuten Nafarra estatua zaldeutako inkestatuek. Nafarroa, edo ez bi hori Euskal Herria Nafarroa bi hori ulertzen zuten, galdetzen zuten Euskal Estatua, Nafarra estatua, ze ulertzen zuten Nafarra estatua? Hau apurba komplikatua da. Orduan, minutu bat hartuko dugu horretaz. Hasiera batean, zailtasunak izan genituen, inkestak telefonoz egin dira. Horrela egiten dira kasu askotan, ez? Hori normala dela esan nahi dut.
Orduan, zailtasunak egon ziren erantzunetan. Euskal estatuaz eta gaztelaniaz estado basko batez bat entzutean, jende batek ja ez zuelako jarraitu nahi. Orduan, hasi ginen galdetzen ea Nafarroa haientzat zer zen. Eta orduan Nafarroa Espainiako zatia dela, edo Nafarroa Euskal Herria dela, edo Nafarroa dela. Eta orduan horren arabera bi bilbide zabaltzen ziren. Batzuei Euskal Estatuaz galdetzen zitzaien eta beste batzuei Nafar Estatuaz. Baina zure galdera zehatza jendeak zer ulertzen duen, ez dago ziur jakiterik zer ulertzen den horretaz, eta nik uste dut egiteke dagoen gai bat dela. Guk hemen ezin dugu zehaztu jendearen iritzia benetan nolakoa den. Jakin beharko litzateke benetan jendeak nola interpretatzen duen hori. Gero kualitatiboan egin diren taldeetan badako, hau ere interpretazio bada ez, baina konturatu gara jendeak Espainiatik aldentzeko joera eduki dezakela edo ez. Orduan, Nafarroa hitz egiten denean, talde kualitatiboetan eta jendeak Nafarroa hitz egiten du batzuetan Espainiarekin jarraitu nahi duelako edo Espainiar sentitzen delako, eta beste batzuetan modu teorizatu batean, gaur egun, Nafarroa hitz egitea nahiago duelako Euskal Herriaz. Gaur egun dagoen joera berri hori, estatu kulturala eta estatu politikoa. Baina nik behintzat enuke jakingo holan zehazten, zer den bakoitza, ze pisu daukan bakoitzak eta bar. Baina bai nahazte apur bat badagoela, badago beste datu bat ere, jendeari, hau hemen ez dugu azaldu, baina jendeari nazio sentimentuaz galdetzen zitzaion, hau da zu, nola kokatzen zara edo nola jotzen duzu zeure burua, soilik Euskal Herritartzat, soilik Espainiar edo Frantziartzat, bata bestea baino gehiago, eta orduan ikusten da nahiko argi Nafarroan soilik Espainiar sentitzen direnak, Espainiarrago sentitzen direnak, eta Espainiar bezain Euskal Herritar edo Nafar sentitzen direnak, horiek denak gutxi gora bera sentimentuz nahiko Espainiar sentitzen direla. Bai, EAEen esate baterako Espainiar bezain Euskal Herritar sentitzen direnak apur bat nahaztuago daude, baina Nafarroan Espainiar sentimentua guk uste dugu sendoagoa dela Euskal Autonomia Elkartean baino. Honen arira nola hasieran aipatu duzu Euskal Herriaz galdetu diozula jendeari, ez? Zer ulertzen duen Euskal Herriaz, eta hor emaitzak tokien arabera ezberdinak ziren. Euskal Estatuaz galdetzeakoan hor nahazte berdintxua egon daiteke? Bakoitzak Euskal Estatuaz hitz egiten duenean edo Euskal Herriaz hitz egiten duenean, ez? Arazo berdina egon daiteke, ez? Estatua lurraldezko egitura politikoa da. Orduan lurraldeari begira jartzen bagara, lurraldearekin nahasmen handia badaukagu, Euskal Estatuari edukatzeko arazoa daude. Eta egia da, lehena hemendik aipatu izan den bezala, estatuaz, Euskal Estatuaz, ez dago ideia handirik ikusten da, ez dago gizarteratua kontzeptu hori, ez da Kataluniatik oso atzetigoa zentzu horretan, ez dago lan pedagogikorik, onurak ekar ditzaken Euskal Estatu batek. Hori nabarmena da. Horrezatik lehen aipatu izan dugu beti independentziaz eta buru jabetzaz eta hitz egiten zala. Baina lurraldea problema bada, zalantzatan dago. Eta beraz, Euskal Estatua nola eraiki, hori ez badago konpondu.
Nik igual kontu labur bat, bai azpimarratzea eta Julenek aipatu ez Euskal Herria 7 lurraldeekin lotzea, portzentaje altuena nahiko modu argian Ipar Euskal Herrian gertatu da, eta nahiko adierazgarri izan da, eta aldi berean, eztabaida taldeak antolatzerakoan, nahiz eta jende abertzalearekin izan, bai nahiko onartutzat ematen zela, kasu askotan, Euskal Estatu batez hitz egiterakoan, Ego Euskal Herriaz gutxienez ari ginela. Beraz hor badago diferentzia bat zer uste duzun dena zure nazioa, 7 herrialdeak Ipar Euskal Herriaren kasuan nahiko zabaldua, eta zein uste duzun izango dela Euskal Estatuaren lurraldea. Eta hor diferentzia bat dago. Gauza da, ere gai honekin bestearekin bezala, aztertu behar dena hor zein motako diferentziak dauden, baina diferentziak topatu ditugu. Jarraitzen badugu, ja interpretazioekin, interpretatu liteke ere Ipar Euskal Herrian, jende batek Euskal Estatua hitz egiten zenean, esaten zenean, behar bada ulertzen zuela, Ego Euskal Herriko Euskal Estatua zela. Bai, posible da, Bueno, ez dakigu eta interpretazio bat izan liteke, baina noski hemen, zuk galdera egitean, hori da arazoa ez, zer da Euskal Herria, ondorioz zein da Euskal Estatua. Nahaztea dago, bai. Txon pixka eta mikrofonoa pasatzeko. Horrela interneten jarraitzen ari direnak entzungo dizute. Uste dut. Agian, komunitateaz, konzeptu kategoria politikoaz hitz egingo bagenu, taktikoki eta behar da estrategia. Nik uste dut komunitate kontzeptuaren erabilerak badituela. Estitzen zen hori nolabait formula ez, komunitate bat, estatu bat, hori gaur egun nahiko zaila izango litzateke gauzatu ahal izateko. Beraz, nik ez dut ikusten hori behar bada, ez dakite, aukera egokia izango litzatekenik. Hain zuzen ere, gure gizartean, segurazki, komunitate bat baino gehiago dagoelako, zentzu politikoan eta kontzeptua, hau da, komunitatearen kontzeptua, ikuspegi soziologikotik hartuta. Komunitate batek inplikatzen du besteak beste, pertsonek badituztela pertenentzia sentimendu batzuk talde batekiko. Hau da, identifikatzen direla intersubjektiboki talde batekin. Eta gaur egun, gure gizarteetan egoerarik normalena da komunitate bat baino gehiago egotea. Are gehiago, hainbat komunitate egon daitezke, bai politikoak, bai nazionalak, bai iztunen komunitateak eta bar. Beraz, nik nire zalantzak ditut, baina hau nire interpretazio pertsonala da. Bakarrikan esaten dut, Europa bere buruaz komunitate politikoaz definitu da. Europan gaude, nahi ala nahi gabe hor gaude, orduan de facto egia da, nazioarteko sujetuaz momentuan eta estatuak direla, horrekin burukan daude, zuzenbide, nazioarteko zuzenbide berrirantz, herriak eta behingoz, herriak eta nazioak ere, onartuak eta rekonozikoak izan daitezela. Iruditzen zait gutxi lan duela komunitatearen estatuaren gintzen, estatuarekin batera oso egokia ditzatekela. Komunitatea egiteko, jokatzeko, eragikean hitzen
jokoa, eta hiltzen trampa, eta hiltzen aberastasuna dago baitare. Bakarrikan oso gutxitz egiten dugula, komunitatearen kontzeptotaz, eta Europak bere txapela, bere burua, ez dezagun ahaztu, hain zuzen boikoteatzen duten hitza diskurso politikoetan eta komunitatearen hitza da. Europako komunitate politikoa da, eta nik uste dut hor, bere bide horretan, bide zabal horretan, bere leku egokia eta propioa, uste dut Euskal Herriak, erabatea du bestea deitu, hor daukala, nazio bezala, etnia bezala, herri bezala, eta komunitate bezala, eta uste dut estaduarekin paretsu, estaduarekin batera, edo estadua baino garrantziezkoagoa, etorkizuneko iruditzen zait komunitate politikoaren kategoria badela. Bai, barkatu. Ez dakit, agian, luzatu gaitezke onelako gaiekin, zuke aipatzen duzun zentzuan egia da, estatu baten eraikuntzak eskatuko lukela gaur egun nolabaiteko subjektu politiko demokratiko bat osatzea, ez da? Deitu komunitate politiko, edo ez dakit komunitate hitza egokia den, baina demos demokratiko bat, demos bat osatzea eskatuko luke. Zere gaur egun, argi dago gure testu inguru honetan, bide hori baino ez litzatekela posible izango, ez da, orduan zentzu horretan bai. Estatu baten eraikuntzak eskatuko luke, estatua eraikitzearekin batera, horren aldeko subjektu politiko berri bat eraikitzea. Non agian jatorriz komunitate desberdinetakoak diren herritarrak bilduko lirateken, ez? Ni bakarrik erantzien edut, Aestion aipatu baita, eta zuk ere aipatu duzu subjektu politikoa, eta estatua dela subjektu politikoa, nik horretarazi nahi dut subjektu politikoa beti herria dela, populus. Beti toki guzietan, deitu populus, deitu nazio, deitu herri, eta bar. Noski, behiala, populus horiek ziren oso homogeneoak. Eta bakigu gainera imperialismoak nola deitzen ditu oraindik ere tribuak, eta bar. Eta Irokesak ere tributzat hartua ziren, naiz eta Morganek sekulako azterketak egin, eta Engelsek aipatzen dituen bere sarrera famatuan, zer nolako estatu gintza eta zer nolako estatu egiturak eta zeukaten Irokesak. Baina jarraitzen da, imperialismoak jarraitzen du, tribuak, dialektuak, eta bar. Estatu batean, nik horretarazi nahi dut, barkatu, 3 zutabe nagusi dire. Bata da populua, bestea da lurraldea, eta bestea da gobernua. Ni dakidala euskal populua izan bada. Noski ez dela Orreagako gatazkan altxatu zen populua, ez 16. mendean edo 12. mendean Nafarroko erresuma sortu zuen populu bera, naiz eta populu bera izan, baina homogeneitateari dagokionez, bere egituraketari eta bere autopertzepzioari dagokionez desberdina da. Gaur eguneko populua, dialektikoki gainera uste dut oso aldakorra dela, migrazioa direla, txertatu diren hainbat eta hainbat jende, eta txertatzen ari direna, beraz hori aldakorra da. Baina izan bada. Eta gainera, populu berri horren muinean dago halako euskaldungoarekin lotura duen populu bat, zati bat. Eta horri erasten zaizkio gainerako guziak eta egunero egiten nahi gara populu bat. Osea, bintzatzen garenean gaur eguneko gizarte, gaur eguneko euskal populuaz, oso anitza, oso bestelakoa da, eta nik esan nuke askotan eztabaidatzen da oso maltzurki, zein da, eta zeintzu dire alde eta kontra. Beira, herri menperatuetan populua autodefinitzen da. Eta hemen dauden guziak, euskaldun jatorrikoak izan edo beste jatorrikoak izan, autodefinitzera behartuta daude, eta definituko dire. Eta horren arabera, edo izanen dugu populu bat estatu hori berreskuratuko duena, edo ez. Bigarrena, lurraldea nidakidala badago. Zatitua, erasotua, kutsatua nahi duzuna, baina lurraldea denek eta hobekien edakitena dire frantziar eta espainiar nazionalismoek badakite zein den lurralde hori. Eta hirugarrena, bahituta daukaguna da gobernua.
Baina barkatu, estatua izan badugu. Ze estatu bat ez da entelekia itxi bat antidialektikoa da, aldakorra, da malgua. Eta estatu gintzan ere gure batzarrak eta elizateak eta errepublikak eta gainerako mendetan eta gaur egun indarrean dauden egitura sozialak ere dira gure estatuaren parte. Gertatzen dena da, horren gailurrean dagoen hori dena, zentzuz lotuko lituzkena hori denak, gobernua hori baituta daukagula. Baina estatua izan badugu, eta historikoki gainera izan dugu, eta hor kokatu beharko genuke oso luze izango litzateken eztabaida, eta oso interesgarri, eta oso beharrezkoa, premiazkoa, aipatu denian Nafarroa, Nafar estatua eta bar, baina hori uz dezagun orai, baina nik uste dut izan bagarela estatu bat. Beraz, ez dago herririk, naziorik, era berean, mementu berean, estatua ez denik. Estatu ez denik. Ez dago. Bere mailan dela ere, ez dago. Irokesak, Amazoniako herriak edo gaur egun mendebaldeko estatuak. Beti. Estatuaren maila desberdinak izango dire, eta zoritxarrez indar gutxi baldin badute, relazion de fuerzas, imperialismoaren atzaparretan eroriko dire, baina izan bada. Beraz, uste dut guk borroka eta gure helburua hor jartzen baldin modugu mugarria, ja, beste modu batera hasiko gineteke eztabaidatzen, eta ez utziz imperialismoa sukalderaino sartzen orain egiten dugun bezala. Nik ez dut, denborarik izan noski, eta suposatzen ez dutela interpretazioan egingo, baina iruditu zaitor, galdetu diozuela multzo bati, nun kulturera gileak eta hori, eta nik baldintza batzuk iruditu zaizkit, estatu txikila, eta gero baitare harreman zuzena izango duena herri mugimenduarekin, eta hori, horren ondorioa izan liteke eragile kulturalak eta hori, baldintza jartzen diotela estatu bat izateari, hiru botereak izateari lurralde honetan, judiziala ejekutiboa eta hori, ezagit, hor nik inpresiori daukat. Eta bigarrena izango da, beti niniko eszeptikoa naiz, enkuesta orokorrean, eta baina nola egiten duzu sukaldeko lan adibidez zuzentzeko faktore, nik uste impresionante bat, eta da independentziaren alde o estatu baten alde izatea, kriminalizatuta dago, legez kanpo dago, eta hori, eta galdetzea persona bati, nahi adibidez galdetzen badin bate telefonoz, haizuzu Euskal Herriaren alde zaude, o estatu baten alde, o republika baten alde, eta galdetzea, endabizi ez dut erantzuten, baina bigarrena hori badago sukaldeko lana efektu hori zuzendu alizateko? Bueno, egin duzun lehenengo galderari dagokionez, eman dugun behar bada azalpena oso laburtua da, eta simplifikatua. Lehen aipatu dut, kulturgileen artean, euskal kulturgintzako eta euskalgintzako eragileen artean, badago halako egonezin bat eta hori nabaritu da egindako adierazpenetan, hau da, euskalgintzaren eragileak eta kulturgileak estatu baten alde daude printzipioz, zergatik beharrezkotzat ikusten dutelako egitura politiko hori hain zuzen ere, beraiek defendatzen duten helburua gauzatu ahal izateko, hau da, euskara berreskuratzeko, euskal kultura sustatzeko eta abar. Ezinbesteko tresnatzat jotzen dute. Baina aldi berean, beraiek nahi luketen estatu hori eta estatu horren baldintzak edo, hau da, nazio kulturala iztunen komunitatea abia puntutzat hartuko duen estatu bat ezinezko ikusten dute une honetan. Beraz hor, nola baiteko tentsio bat edo dago, zer lehen etxi behar da orain une honetan nazio kulturala deitzen dutena,
ala estatu eraikuntza. Edo zein dela gero estatu horren, ez dakit, hizkuntza, politika, eta ez da, hori dago, tentsio hori dago. Ez dago estatuaren aurkako jarrera bat berez, filosofia moduan, baina gaur egun egokia alda estatu eraikuntza hori planteatzea, edo lehenago nazio kultural hori nolabait eraiki edo osatu beharko litzateke, halako galdera bat dago hor, ez da, horren atzean. Eta hori, kulturgileek daukaten helburuaren arabera logikoa da kontraesan hori agertzea. Eta gero, esan dudan bezala, gauza bat da kulturaren mundua eta hizkuntzaren mundua, eta beste gauza bat da politikaren esparrua. Eta hor logika desberdinek agintzen dute. Eta hor tentsio bat dago, argi geratu da. Sukalde lanaz, egia daulako gaia komplikatua dira eta jende asko ez du nahi izaten erantzutea, ez? Baina horretarako teknika daude. Diseinatzen da lagin bat, parametro estadistiko batzuen arabera, eta telefonoz administratzen diren inkestetan hainbat dei egiten dira lortu artean personak erantzutea. Hegoaldean esaterako 9 dei egin izan dira, batez beste, lortu ahal izateko persona batek erantzutea. Eta iparraldean, pentsaten genuen askoz komplikatuago izango zala, eta 10 dei egin izan dire. Modu horretan egiten da. Hori da, sukalde lana, agian beste gauza batzutarako bai, baina hemen gehiago da lan teknikoa. Laginaren diseinua, utz egiten badu, hautatutako telefono zenbaki hori, ordezkatu izaten da. Hainbat dei egiten dire, eta espada lortzen erantzuna, ordezkatu izaten da. Eta ordezkatzeko dagoen telefono horrek, aurrekoaren ezaugarri antzetsua ditu. Argazki bat atara da, gizarteratu nahi izan da Euskal Estatuaren gaineko edo iritzi batzuk, egon zitezken aldeko eta kontrako jarrerak. Nahi izan da, hasieran Julenek uste eta apurbet azaldu izan du, independentzia zarago jotzea, zerbait zehatzago objektiboagoaren gainean galdetzea. Orain arte soziometroek eta bestelako zizekuek eta inkestatan beti galdetu izan dute Euskal independentziaren alde edo kontra zauden ala ez. Emaitzak interpretatzerakoan 3 multzo ere agertu izan dire, porzentai desberdinekin, baina beti mesua zan kontrako kopuru hori edo multzo hori egonkorra zala. Eta txikia zan, aldekoa zana, eta hor zegoena beti, segun zelako egoera zan, gelditzen zana ez erantzuten, edo horretaz sekulan esan ezertxo ere esaten. Eta beste helburutako bazan zuzen ere ikustea aldekoek edo kontrakoek iritzi aldatzeko jarrera erakusten zuten edo asmoa erakusten zuten balizko egoera desberdin batzuen arabera, politika sozial hobeak lortu eskero, edo euskera nagusitu eskero, edo bizikidetza hobetu eskero, hori izan da ekarpena, hain zuzen ere.
galdetzen bali badiozu hori buruz, ez dakit. Bueno. Da, zuk esaten duen moduan, foto bat izango da, dagoen patioan nola dagoen, baina horregatik esan dizut. Kostatzen zait ikustea, zetarako badaude Euskobarometro hau eta bestea, independentziari buruz esaten dute lau gauzak, ez dago detaile handirik, baina behar bada, interesgarria da, ondariko bat, emaitzak ateratzen baldin badira operatiboak, aldatzeko, ez aldatzeko, datok daude eta norberak egiten du nahi duna gero datuarekin, baina... Gaia berriz ere ekartzen dela, nabardura askorekin, baina horrek ekartzen du beste hori. Alegia, eta baina zergatik ekartzen du? Haizu, arazo bat badagolako, garbi dago, arazo bat bada. Hemen nazioko tradizio bat, eta bada, eta beraz horren inguruan, kezka izan, bada. Eta horrekatik horren inguruan, ezkerretik eskuinetik, handik eta hemendik itzuli-mitzulika egiten dire aldarrikapenak, galderak, inkestak eta mugimendu politikoak. Eta nik ez dakit izena barkatu, aipatu da zilebekite gauzatxo bat bakarrik. Nola badakit gizartean, gure jendartean, existitzen dela nazio kulturalarena aipatu duzuna eta bestea, alegia estatu politikoa, eta zuk horrek oso ongi azaldu duzu bi gauza eta batzutan ze tensio dagoen eta ze kontrajarria. Nik erantziko nuke hori dela pensamendu dikotomikoaren ondorio bat eta halako intoxikazio, soziologikoki gertatzen den intoxikazio baten ondorioa. Zer da esatea kultura, hizkuntza eta horren inguruan den guziak ez dela politikoa edo politika ez dela kultura? Hori da hain zuzen ere pairatzen ari garen eta herrimen peratutan gehiago pairatzen da beti halako dislokazio bat. Adibide bat. Esaten denian eta esan da, eta gure inteligentziak askotan aipatu esan du, nahiago dut Euskal Herri kulturalki independiente bat, ezen ez politikoki independientea. Abai? Eta nola antolatuko duzu hezkuntza sistema? Bert legearekin? Nola antolatzen duzu? Hortarako behar dituzu erresorte politikoak. Zebestenaz, obligatutzatzen du, Laloa Ferri eta Berten legea. Nundik dator dikotomia hori? Ez baldin bada intoxikazio batetik eta gauzak modu oso antidialektiko batetik edo ulertzetik. Hori bakarrik, esan nahi dut, nik ekarpentza hartzen dut egiten duzuena azalpen eta egin duzuena eta agertu dena elkarrizketetan, eta iruditzen zait oso interesgarri eta gauza asko oso interesgarriak hain zuzen ere jendartearen hemen komunitatea aipatu da, ni zentzu hortan harpatzen nion, alegia hor, aniztasun hortan ere nola egosi helburu bera dugularik. Ordua aurrera joan da, bederatziak dira, eta besterik gehitzeko ez badaukazue, bukatzutat emango dugu aurkezpen hitzaldi, solasaldi hau, interesgarria, eskerrik asko etortzeagatik, entzuteagatik, parte hartzeagatik, eta baita parte hartuzeko lagunak.